Kaixo ikusentzule eta ongi etorri bestaz besta programara. Gaur kontan Narbartera hurbildu gara. Izan ere gaur egun handia dute eta herri guzti dantzan kusteko moduko ikuskizuna omen dago. Musikari bikainak harrituzte eta jendia dagoneko berotzen nahi da. Beraz, dantza politz batzuk kusteko gogotsu balin bazadete, zatozte gurekin.
Dantzariak ikusi ditugu eta orain horietako bikin gaude, zuen izena? Ugaitz. Arene. Bueno, konta iguzu, zuek non goazaten, Narbarteko goazaten? Bai. Eta zenba denbora egon zaten saiatzen? Bueno. Urte guzia? Bai. Baina urte guzian zehar egun handitze edo gutxi? Ostiralero. Ostiralero. Eta zenbat urte dara mazkizuzuk dantzan? 3. 3 urte eta zuk? Ez dakit. Urte batzuk bai? Bai. Eta zoin zinuten besta pixket, besta hasiera mateko? Ez. Ez, txintxo gaurko reserbatzen? Bai. Eta gaur gustora dantzatu duzue? Bai. Nekatu zatea hunditz? Bai, eta beru ere. Beroa hunditza izun ez dala? Bai. Zena egauze, euria edo berua? Berua. Berua. Eta gero zeingo duzue? Luntz. Luntxa, orden tripa bete-betia? Bai. Ederki, bueno, disfrutatuta kusko gara, bale? Aio. Gero arte. Aio.
Eta hementxe ditugu bertze dantzari, zuen izenak? Olaia. Bueno, Olaia, konta iguzu, zer modu zibilizara dantzan? Ongi. Eta zenbat denbora eramaten duzu dantzan? Urte bat. Eta zein da dantzik zaiena? Zein da zure gustokuena? Dena gustatzen zaizkizu? Bai. Eta norekin egon zara dantzan, zein izan da zure bikotia? Iradi. Iradi, eta ongi dantzatzen du Iradik? Bai. Eta gero zingo duzu, luntxean jango duzu pixke bat? Bai. Eta besta pixketerin behar duzue? Bai. Eta norekin iten duzuzuk besta? Lagunekin ta? Eta norek emateizu bestako dirua, paga? Inorrek. Inork ez dizu ematen? Eta amatxok edo ez dizu baten pixko bat? Ez. Seguro? Ez. Eta nola egiten duzuzuk besta? Tira pitxonia eta ez zara ibiltzen? Bai. Eta nondik atratzen duzu dirua, Aiakinta. Aiake. Bueno, disfrutatu da mil esker, bale?
Musikari elegantiak edukitugu, Oronostik Torri Berriak eta Iruritatik ere batzuk, eta hementxe dugu haietako bat, egunon Gurutze, zer modu? Egunon, ongi eta zuek. Ederki, konta iguzu, urtero tortzen zaten Narbartera dantzak eta alaitzera musikaz? Bai, hori dela Bizpahiru urte ginen, Kristobalekin jotzen ginen Oronozko bestetan, eta gero ondotu baitire, tortzen ginen gara Narbartera ere Kristobalekin. Bueno, amak, seme, alaba, dena zaudete, familian erten dena, pollita izan barra ez, hainbertze familiko elkarrekin musika jotzen kustia. Ongi pasatzen dugu, eta gainera, pizketola guri segitzea gustatzen zaiku, eta guztez segitzen dutela, kontengu ere. Orden aiekera ni metodo jarraitzeko bertzu urte batzuz? Pentsatzen dut baiet. Ederki eta honekin bukatu duzu edo udan barne ibiliko zate debalde badakit baduzula hola fanfarre bat edo bezala horrekin ere ibiliko zate pixketo? Ez, hori biltzen gara baztandarren mugaireko bestetan eta gutxi gehiago jazta. Jakitu dugu. Ederki, disfrutatuta espero dugu egunen batean ere besta pixketin gauzen Narbarteko bestetan? Ni gainez, dori tokatzen zai lekauze gatia. Ama du lekauztarra eta tokatzen zaitara gatia. Ederki, han ere kusko gara, mil eskerra hundi. Esker mile, arte.
Dantzari txikienekin egon gara eta koizkorragoko batzuk ere batu hemen haietako bat, zure izena? Oiana, Bueno, Oiana, konta iguzu, zer modu zibilizate dantzan? oso gustora. Bueno, noiz ibiltzen zate zuek ensaiuak eta dena prestatzen? Pues aste eta hartin ibiltzen gara eta orain dantzak zirela, pues egunero ibili gara hor eta ordu handitz sartu jugu egierran. Eta nola aukeratzen duzu dantzak? Kristobalek ekartzen dizkizue edo zuek aukeratzen duzu gustokoenak? Kristobalek erabakitzen dizkigu. Baina gusto ona badu dantzak aukeratzeko Bai, aitz gustora, bai. Eta erresa dire dantzak edo gogorrak iten dire? Bueno, adibidez, dantzatu dugun soka dantza, pues bueno, zanda akatsu bat egin ezkero, pues ja dena gaizki ateratzen da, eta bueno, pues... Hala ere ongi atra da gaur? Bai, ongi atra da. Eta atzo bestak hasi zineten, zopetara hurbildu zinen? Itxi niten txugu zopak, Eta gustora itxi? Bai, aitz gustora familikin. Eta gero besta pixkoz, baino gero goizean goiz hemen txezala? Bai, ni atzo goizik retiratu nintzen, eta gaur ja dena emateko pres. Orduan hemendik aurrera ia gabak gehiago luzatuko dire? Bai, bueno, gaur ez dakit, minio biharta, bai. Eta bazkari familiarren bat edo gehiago egiten duzu egunen batean? Bai, egunero elkartzen gara famili guztia eta pues gustora. Ederki Oiana, bueno, disfrutatu eta ikusiko gara. Eskerrik asko, hurrengo bat arte. Aio.
Gazteak ere egoten dire beti bestak antolatzen, lanian fuerte, eta hemen dugu hietako bat, zer moduz Uxoa? Ongi, hementxe hasi gintxoen atzo bestak eta ongi. Bueno, konta iguzu pitet, nola egiten duzu hemen Narbarteko bestak antolatzeko? Bueno, gazteak egiten dugu hori antolakuntza, bai kontzejuak herriak maten digu dirua eta lan gehienak gazteak hartzen dugu. Bai montatzen, turnuak egiten tola. Alere herri laguntzen du beti, ez gabe bakarrik. Beti iten gara pina bat bezala, bai. Eta komisioka banatzen zate, badaude maiordomoak bertzerrietan bezala, edo dena egiten duzuela modu kooperatibo batean? Ez, maiordomoak badire alde batetik, ero guraso elkarteak ere egiten ditu aurrandako eta gauza, baino maiordomoak gaztetan. Eta bueno, dire beraiek, baino gazteak gaude beti laguntzeko, bai. Eta zozketa bidez aukeratzen duzu edo nola egiten duzu aukeraketa? Normalki lehenago egiten zen igual gehiago sorteo, baina azkeneko urtetan hobe dugu hartu gure lagun bat, ordu asko dire egoteko elkarrekin ez, azkenin afinidade gehiokin, hobekiko eta gogo gehiokin egiten da, eta bueno, azkeneko alditan uzten da voluntario itera. Eta, bueno, konta iguzu pixke, zein behar duzu egunoketan, ze badago berexien Narbarteko bestetan jendia torri daien? Bueno, egunero badago gauza diferentia ez, eta egun bakotxa badu bereixe arma. Adibidez gaur ziren dantzak, eta atxaldin dago mus eta partxisa. Mina adibidez bihar dela hortzila, dago gazteguna, eta atxaldin badago tortilla patata, eta gero arratxino arkabe. Mina hemen gehiena deitzen duna da larun bata. Dago gotiko gasolinera ondu badago zirkuito bat motuna, inauguratu gara dena, eta goiziko behetzetan izango dire saltuk eta karrerak eta gustatzen zaionari,
hori da Gotxiko gasolineran. Eta gero ja Zikirua, eta inoiz ez bezala urten 140 balagun, bai, eta herri txikia da azkin edozein herritan, bai, bino Narbarte bezalako herri batin, pues, bai. Orduan ilusionatuk ere egonen zate. Bai, lan inbarko da, 140 persona tetzeko lan inbarra da, bino, bueno, azkenin giru apatuko da, eta, bueno. Eta Zikirua ingo duzue, ekarriko duzue katerinen bat, edo nola antolatzen zate? Ez, Zikirua, gu beti Zikirua, azplikuetako bi gizon edo 3 etortzen dire, eta, bueno, gero herriko gizonak ere laguntzen diete, baino, bai, Zikirua. Eta herrikoak zerbitzatzen duzue, orde nola Bai, fin? herriko gazteak, tokatzen da, batzutan, pues, batzuna izaten dute mailan, bertzea isutik, eta, bueno, bai, gazteak. Hala ere, bueno, herri batzutan egoten da arazoa gazteak ez zirela mugitzen, ez zutela nahi zerbitzatu, herri unten ez dagoelako arazoi? Bueno, hemen tokatzen bazaizu adibidez, baduzu aukera aldatzeko, ez? Bertze gazteekin, pues batzuk ez duten nahi gaua, bertzek ez duten nahi Zikirua, baina aldatzen da. Baina ez, gara kuadrilla ban Narbarten, gazteko kuadrilla gara, eta ez dago problemarik hortan. Eta gero gaztegunean hon iten duzu bazkaria? Gaztegunen ostaten, otordu guztieko ostatuen egiten txugu, bai. Ederki orduen pixete ostatuei ere bai bisitasun eta diru pixet utzi eta bestak ederki pastu. Bai, eta bueno, edozein eitortzen alda, Narbarteko bestetara. Ederki eta herri kirolak ere igandian urtero bezala. Bai, hoxe ere bai, badugu igandean herri kirolak, eta ikusteko politi izaten da. Jende pila bat etortzen da, eta gero patzen ditugu mexikanako mariatxiak, eta gero izaten dugu urtero kantuzarren afari, eta horten patu dugu igandeakin. Orduan, gustatzen zaio nahi hori, etortzen alde herri kirolak ustera, gero mariatxiak, eta gero afaltzera herriko ostatuan, kantuzarrak izango dire. Ederki hartzen datzu guztita, eta espero dugu gozatzia zure herriko bestetaz, eta espero dugu jende handitzera hurbiltzea. Bai, zuek ere hurbildu, Dudi gabe, mil esker. Bueno, ba, aio!
moztu hori,
Ikusi duzuen bezala, planen bat nahi balin baduzue asteburu hontarako, Narbarten badago zer egin, motuak, herri kirolak, denetatik egonen da, eta dantzari finak direla ere erakutsi dute gaurko hontan. Herri guzti ikusi dugu dantzan txikienetatik hasi eta helduenetaraino, eta plazer handi bet izan da. Baina agurtzeko ordu ere iritsi zaigu, gose pixket badugu, eta horregatik mil esker handi zuei hor egoteagatik, plazer handi bat izan da, eta uda bukatzen nahi den arren, oinik beste batzuk gelditzen zaizkigu, beraz hartu indarrak eta kusi artio.